Eguen santu arratsalde honetan entzun dugun bezala, hiru ospakizun daukaguz, ezta? Edo ospakizun berean hiru gauza ospatzen dugu. Lehenengokoa eukaristia. Jesusek eguen santu aretan eukaristia lehenengoz ospatu ebalako, abadegintza eta zeniden arteko maitasun. Eta hiru ospakizun horiek ulertzeko, gaur Juanek bere evangelioan esan duzkun esaldi bat hartu behar dugu. Beretarrak maite izanik, azkeneraino maitatu zituan. Hori da Juanek Jesusi buruz esaten duzkuna. Eta hori da, eukaristia, abadegintza eta zeniden arteko maitasuna argitzen duzkuna. Eukaristian, hemendik momentu batzuetara, ogi zati pobre honetan, edo honetara, Jesus jauna berbera etorriko da. Jesusek badaki, beragaz, ogi honegaz, badanetatik egin daikegula, badaki bera hemen egonda lurrera bota aldogula, zapaldu genkela, zaborrara bota apurtu, beragaz gura duguna egin daikegu, zati edo ogi zati honetarra datorrenean. Baina hori jakinik, Jesusek arrisku hori hartzen dau. Eta arrisku hori hartzen dau, azkeneneño maite gaitu alako. Gugaz egotea nahi daualako. Eta gugaz egoteko, gure barruan egoteko, ogi zati bat asmatu daualako biderik egokiena. Azkeneneño maite izan gaitu Jesusek, eta horregaitik eukaristi bakotzan, ogi zati honetara eta emongo jakun ogi zatietara etorriko da. Ogi zati hau pobre bat bada esaten badugu, zer esan abadegintzari buruz, zer esan abadei buruz, sarritan hain iluntasunez beterik, hain makaltasunez beterik, hain pekatuz beterik, eta alanda guztiz ere, Jesusen gandik aukeratuak, kristau herriari, bere Jesusen sakramentuak emoteko. Eta hori ulertzeko, zelan hain pekatarien makaltasunez beterik, hain kontraesanez beterik, gagozanok aukeratuak izan gara, hori ulertzeko, berriro ere Juanek esaten duzkuna. Azkenenaino maite izan zituan. Bere abadengan, kristau herriak ikusi daitela bere maitasuna, bere azkenerainoko maitasuna. Eukaristia, abadegintza eta zeniden arteko maitasuna ospatzen dugu. Eta zeniden arteko maitasun hori argitzeko bebai, esaldi hau, ezta, azkeneraino maite izan gaitu. Sarritan guk besteak maitatzeko, hainbeste ipintzen dugu, ezta, hainbeste baldintzak ipintzen dugu. Ni bezala otoitz egiten ez badozu, ez zaitut maitatzen, ni bezala uste edo pentsatzen badozu, ez zaitut maitatzen, ni bezala maite ez badozu, ez zaitut maitatzen, nire herrikoa ez bazara, ez zaitut maitatzen, nire hizkuntza berba egiten ez badozu, ez zaitut maitatzen, baldintzaz gaineko edo beteriko maitasunak aurkezten dugu guk. Jesusek barriz, baldintza gabeko maitasun bat emoten duzku. Jesusek ez gaitu maite guk merezi dugulako. Jesusek ez gaitu maite onak garealako, edo ekintza onak egiten ditugulako, elistarrak garealako. Jesusek maite gaitu horretarako, etorri edalako mundura. Azkeneraino gu maitatzeko. Norbaitek maite gaitula esaten duzkunean, gugandik erantzun bat espero da, horretarako esaten duzku maite zaitu, ez? Zugandik erantzun bat espero dut. Ni begurako neuke jakitea, zuk maite nozun edo ez. Gaur, eguen santu honetan, Jesusek hemen gagozan bakotzari
munduan dauzen gizon emakume guztiei hauze diotxe. Nik azkeneraino maite izan zaitut. Zein da zure erantzuna? Hori da Jesusek galdetzen duzkuna gaur. Gu maitatuko dugu azkeneraino maite izan gaituan oneri edo ez. Hori da bakoitzak erantzun behar dugun galdera gaurko egun honetan.